Hau da Pikara Magazinek antolatuko duen lehenengo kongresua eta hurrengo urtean 10 urte beteko ditugu eta guretzat momentu egokia zen pizkat gelditzeko eta gainerako kazetari feministekin topaleku bat sortzeko edo, ez? Denon artean gure esperientziak konpartitzeko helburuarekin. 9 urte hauetan testuingurua zeharo aldatu egin da. Pikara Magazin sortu zenean, guk esaten genuen aldizkari hau martxan jartzen genuela, gainerako hedabideetan faltan botatzen genituen edukiak publikatzeko, ez? Eta egun dagoeneko hori ezin dugu gehiago esan, pila bat hedabide feminista gehiago sortu direlako, esate baterako Euskal Herrian Klitxo aldizkaria euskaraz, ez? Eta bestetik gero eta gehiago direlako hedabide tradizionalak zeintzuk, berdintasun programak garatzen ari dituzten hedabide tradizionalak edo, ez? Orduan, gure ustez interesgarria da aldaketa sozial honen inguruan hausnartzea eta gure artean esperientzia horiek partekatzea, bai lorpenak eta baita ere erresistentziak edo zailtasunak, ez? Guk uste dugu erronka bat dela hedabideetan feminismoa zeharka lantzea, ez? Askotan gertatzen dena da kazetari feminista bat dagoela eta berak du Pepita Grillaren figura moduko hori, ez? Orduan nola lortu kazetaritza feminista izatea pertsona batek egiten duen espezialitate bat, baizik eta hedabide guztiaren edukietan agertzen den begirada bat, ez? Nik uste dut asko direla emakumeak hedabideetan edo sexismoa hedabideetan bezalako jardunaldiak askotan egin izan dira, baina guk faltan botatzen genuen kazetari feministon arteko eztabaida bat praktikoa eta gure egunerokotasuneko erronkak erdigunean jarriz, ez? Orduan, besteak beste, kongresu honekin hainbat galderari erantzuna eman nahi diogu, esate baterako zertan datza kazetaritza feminista egitea, nola islatzen da filosofia hori erredakzioetako egituretan. Hau da, guk uste dugu kazetaritza feministak ez daukala zerikusia bakarrik gaiekin edo agendarekin edo ikuspuntuarekin, baizik eta zein da gure medioen funtzionamendua, zeintzuk dira gure errutinak eta nola despatriarkalizatu edo kazetaritza, ez? Ero feminismoak esaten badigu zaintzak erdigunean jarri behar ditugula, kazetaritza egiterakoan zertan datza, ez? Iturriak zaintzea edo eta redakzioa zaintzea, horrelako hausnarketak asko interesatzen zaizkigu. Gero, esate baterako freelance kazetarien egoera prekarioari buruz hitz egin nahi dugu, genero perspektiba batekin. Eta, horiek izango dira landuko ditugu hainbat gai.